Programan ageri den bezala Imanol Esnaolak gidatu behar zuen tarte hau, baina bueno, goizean ere izan ez denez, ba neri tokatu zait. Esatea arratsaldeko saioan bildu dugula jende anitza, alderdi ezberdinetatik o alderdi ezberdinetan aditu diren pertsonak, beraz disziplinartekotasunaren zera irudia eta baita ere, bueno, edukia landu nahi dugu, iruditzen zaigulako lurraldea eta hizkuntzaren afera honetan, ba, bueno, eragile asko daudela tartean eta ikuspegi askotatik landu egin daitekela. Beraz, bueno, mailan daukagu gurekin eskuinetik hasita Eneko Etxeberria, gero aurkeztuko ditute banan-banan hitz egin baino lehen, Itxaso Olaizola, Igora Edo eta Iratxe Arriola, eta bosgarren islaria Skype bidez daukagu, izan ere, bueno, goizean bezala, hegazkin berean zihoan Mikel Pascual ere, Miguel Pascualek ere buelta eman behar izan du etxera eta beraz Skype bidez eskainiko digu bere hitzaldia. Beraz Mikelekin hasiko naiz, bera izango baita lehena hitz egiten. Mikel Pascual OCB Obra Kultural Balear elkarteko bokala da. Obra Kultural Balear 1962an sortutako entitatea da. Balear uarteetako berezko kultura sustatzea helburu duena, eta beraz Mikelen itzaldiaren txanda da izenburu honekin, La lengua catalana a las Illas Balears avui, catalana Balear uarteetan gaur egun. Zure txanda da, Mikel. Hola. Listo. ¿Empiezo? Sí. Egunon. Bien. La llengua catalana és la llengua pròpia de les Illes Balears des de fa 785 anys. Una afirmació com aquesta, que sembla hauria de ser suficient per considerar-la patrimoni irrenunciable del territori, es converteix, a vegades, en un clam per reivindicar la seva defensa. Pel que fa al coneixement i l'ús de la llengua catalana a les Illes Balears i Pitiuses, hi ha dades que mostren clarament l'evolució dels darrers 30 anys i les oscil·lacions que les diferents actuacions administratives i les influències dels sectors econòmics han provocat. En aquest sentit, l'anàlisi de les dades pot dur a diferents interpretacions que fins i tot poden resultar contradictòries en algun moment. Des de la dècada del 80, en què s'implanta la llei de normalització lingüística i s'introdueix el català com a llengua vehicular a les escoles, hi ha hagut, a partir de la primera punta registrada, un retrocés percentual progressiu pel que fa als índexs de catalanoparlants. Això indica el caràcter vulnerable del català al nostre territori, tot i ser una llengua present a l'educació. Al mateix temps, però, permet pensar que aquest pas del català per l'escola ha creat una major consciència social que li atorga una relativa fortalesa. Ho podríem definir com l'assoliment d'una normalitat que no existia ni remotament durant els anys 80, l'època que cobria un procés de recuperació després de la repressió soferta durant la dictadura. Tot i que pugui semblar intranscendent i no ho és en absolut, un dels perills que ha hagut de salvar històricament el català a les illes i que semblava haver-se superat definitivament abans de l'aplicació de les polítiques de l'actual govern és la pròpia denominació de la llengua. Històricament, els sectors més retrògrads en matèria lingüística havien posat en pràctica el model valencià. És a dir, destacar i defensar aferrissadament les varietats locals i reivindicar, emparats en un regionalisme o mallorquinisme buis, el nom de mallorquí i rebutjant el de català. Cal dir que no només durant la dictadura, sinó fins i tot en èpoques posteriors, aquestes reivindicacions han calat a una part de la població, aprofitant-se del desconeixement, de la manca de consciència i d'actituds polítiques molt conservadores.
És cert que a l'àmbit estrictament domèstic sí que hi ha un ús general pel que fa a denominar la llengua com a mallorquí, però sense que això signifiqui un decantament o un allunyament de la realitat científica que demostra la unitat lingüística. En l'àmbit que s'ha intentat utilitzar de part dels sectors contraris a la unitat de la llengua, els intents han caigut aviat en errors capitals, sobretot si ens centram a les illes menors, és a dir, a Eivissa, Formentera i Menorca, allà on la denominació de mallorquí no ha estat mai acceptada per raons òbvies. A les illes Pitiuses, a Eivissa i Formentera, s'ha optat històricament per dir que parlen pagès, mentre que a Menorca la gent ratlla pla. A la vista d'aquestes oposicions naturals, s'ha intentat fins i tot implantar el terme balear, una denominació que no ha tingut mai acceptació, més enllà de l'ús que en fan els lingüistes per tal de definir un territori dins el món catalanoparlant. La creació de l'Acadèmia de la Llengua Balear, un propòsit aberrant des de tots els punts de vista, ha estat la darrera tentativa de part dels sectors ultres, uns sectors que tampoc no han renunciat a l'ús de la violència i de mètodes de discutible acceptació. Cada any, dia 30 de desembre, durant l'ofrena oficial al monument del rei en Jaume I, a Palma, hi ha una concentració de persones contràries a la catalanitat de la llengua, que aprofiten l'ocasió per exhibir símbols feixistes i desafiar les persones que hi acudeixen. L'any 1989, un artefacte va explotar el repetidor de TV3 a la Serra del Fàbia en una acció de sabotatge que va conduir l'autor a la presó, un conegut ultradretà anomenat Jaime Martorell. La botiga de llibres Mallorca, fundada pel filòleg Francesc de Borja Moll, quan era al carrer del Call de Palma durant els anys 80, era objecte reiterat de pintades, unes accions que ara rep amb massa freqüència la seu de l'Obra Cultural Balear, entitat creada l'any 1962 i que aglutina els sectors més perseverant en la llengua, en la defensa de la llengua. Tot plegat, aquestes circumstàncies que s'han repetit al llarg del temps s'han vist afavorides més en unes èpoques que a altres. Cap dels governs conservadors a la comunitat autònoma de les Illes Balears, tots els que hi ha hagut, exceptuant dos períodes, 1999-2003 i 2007-2011, en què ha governat un pacte de progrés, ha fet una política favorable a la normalització del català. Han estat tres el president d'aquest govern conservadors, quatre, si comptant l'any escàs del president Cristòfol Soler, l'únic que tal vegada podia manifestar més sensibilitat cap a aquesta qüestió i que fou aviat descavalcat pel seu propi company de partit. Dels altres tres, Gabriel Canyelles, Jaume Matas i José Ramón Bussà, podríem esmentar diferents actuacions contràries a l'objectiu de normalització, però cal reconèixer que hi ha hagut una progressió quant a actituds agressives a mesura que s'ha avançat en el temps. Així, el segon govern de Matas, 2003-2007, fou més limitador que el primer, 1996-1999, mentre que l'actual, el que encapçala José Ramón Bussà, és el d'una forma més oberta i amb afany exterminador, ha actuat contra el català. Com diu el professor Gabriel Bibiloni de la Universitat de les Illes Balears, un govern més agressiu deu ser possible, però resulta difícilment imaginable. D'alguna manera, el govern d'aquests 4 anys ha estat una croada en contra del català. Bussà, un polític fet a la mesura de Madrid, allunyat de la sensibilitat cultural de les Illes i amb aspiracions clares de promocionar-se, ha planificat una política d'ordre lingüístic per guanyar-se les simpaties dels sectors més reaccionaris del seu partit. Fins i tot en algun moment podria pensar-se que ha dirigit les naus contra el català per desviar l'atenció dels problemes derivats de la crisi econòmica. Facem, però, una ràpida revisió històrica en aquest sentit. L'any 1986, durant el govern Canyelles, s'aprova la llei de normalització lingüística, una passa endavant per deixar enrere les ombres de la dictadura i que va propiciar la consolidació sense oposicions del català a l'escola i a l'administració. Tanmateix, pel Partit Conservador, era una busca dit l'ull. Havia estat una manera de conformar les altres formacions polítiques, però sense arribar a fer-se seva la creença que fos una mesura realment adequada. Així, mai no s'apagaren les veus
que des d'algun mitjà de comunicació reclamaven una major presència i respecte pel castellà, la llengua de todos. En un fòrum com aquest, format per especialistes en la matèria, no cal dir que resulta irrisori pensar que el castellà pugui considerar-se una llengua en perill a causa d'unes determinades polítiques dutes a terme en un territori que aleshores no superava els 800.000 habitants i que actualment està per damunt del milió. En el segon govern de Matas, 2003-2007, s'impulsa el decret Fiol. Fiol era el conseller d'Educació i Cultura, que amb el pretext de facilitar als pares l'elecció de llengua del seu fill representa una primera actuació de tot el que vendria anys més tard. Durant aquest govern és quan un corrent liderat per Antonio Alemany, periodista veterà i columnista del diari El Mundo de Baleares, posa en circulació un discurs especialment dur contra els defensors del català. Un cop fora del govern i arran de diverses causes judicials, any després, Matas ha relacionat amb Antonio Alemany, identificat com a autor dels seus discursos i perceptor d'uns ingressos desviats a través d'una agència de publicitat. Tots dos personatges són actualment a la presó. L'arribada a Boussà és dinamita directament dirigida a la línia de flotació, una estratègia meditada que té per objectiu tombar els pilars que durant anys havien estat la base de la convivència. És l'afany de crear conflicte allà on no n'hi havia. La seva primera actuació i la dels seus correligionaris és tancar l'emissora de ràdio Ona Mallorca i la televisió de Mallorca, depenent del Consell Insular. Tots els mitjans i el seu personal eren incontrolables, per tant, calia tallar d'arrel. Pel que fa a la televisió autonòmica, IB3, l'únic mitjà audiovisual d'abast interinsular íntegrament en català, la manera d'afrontar el problema fou una altra. D'entrada, es va vetar l'emissió de pel·lícules doblades al català. Totes ho eren només en castellà. D'altra banda, una televisió pública i gestionada per tothom ha de pretendre, més enllà d'oferir la informació diària i d'una programació d'índole diversa, transmetre cultura i coneixement, i fer-ho a través del codi lingüístic que és comú a tots els parlants del territori, és a dir, utilitzant la llengua estàndard. Seria llarga la relació si volguessin reproduir models. Si de cas esmentarem la BBC, que d'entrada ha aconseguit etiquetar la modalitat d'anglès que s'ensenya arreu del món, BBC English. Contràriament al que parlam, Boussà promou a la graella d'IB3 les varietats locals. Va introduir a la programació l'ús d'un català que no passa per correctors ni atén a cap tipus de registre formal. El més greu, però, és quan vol introduir als informatius l'ús de l'article salat, una forma que sí pot ser considerada quasi exclusiva del parlant de les illes, però tampoc no de tots. Finalment, aquest projecte es materialitza en la secció dedicada a les prediccions del temps. És la política de fragmentació que pretén enderrocar el que ell considera una barrera per afavorir el bilingüisme, un bilingüisme exclusivament al servei dels monolingües. En una línia paral·lela adreçada al món de l'educació, Boussà ha pretès imposar, sense debat ni estudis que ho justifiquin, el TIL, Tractament Integral de Llengües, a l'educació primària i secundària. Mai en la vida una actuació política havia tingut una oposició tan forta. Els professionals de l'educació, gairebé sense excepcions, s'oposen a una mesura que va contra l'efectivitat de l'ensenyament i la lògica obligada. És una imposició per la via d'urgència. No hi ha professionals suficients per afrontar el canvi. S'improvisen solucions, es dediquen esforços econòmics allà on s'havien escatimat fins aleshores. Una vaga intermitent al llarg del curs acadèmic 2013-2014 serveix per mantenir viu el clam del sector educatiu, un moviment que genera la constitució de l'Assemblea de Docents, quelcom que mai no s'ha valorat de forma suficient encara. Una gran manifestació dia 29 de setembre de 2013, la més gran de la història, va reunir pels carrers de Palma més de 100.000 persones que feien costat a la convocatòria de l'Assemblea de Docents. Un fet impensable fins aleshores i que reflectia el grau d'indignació dels ciutadans. Cal dir que un any i mig abans
el 25 de març de 2012 ja havia provocat que 50.000 persones sortissin també al carrer per protestar contra la política lingüística. Tampoc el món de la sanitat ha quedat al marge de les actuacions de Poussin. Només arribar al govern va derogar el decret 24/2009, aprovat pel govern anterior, que establia el termini de 2 anys per assolir el nivell requerit de català a tots aquells professionals que ocupassin una plaça als hospitals públics i garantia, així, l'atenció a la llengua pròpia. Una nova llei del comerç, aprovada el setembre de 2014, també deroga l'obligació de retolar com a mínim en català. En aquesta cadena d'actuacions és important destacar la nova llei de funció pública, que elimina l'obligatorietat de conèixer el català per accedir a l'administració. El que fins ara era un requisit es converteix en un mèrit, de tal manera que la garantia que tenien els ciutadans de poder ser atesos en català desapareix. Educació, sanitat, comerç, administració, és el pla d'acció social que camina en paral·lel al desmuntatge institucional. El Consell Social de la Llengua Catalana, òrgan plural de consulta, integrat per persones rellevants de distints àmbits i constituït l'any 2002, no s'ha reunit al llarg d'aquesta legislatura, mentre que també s'ha renunciat a fer part de l'Institut Ramon Llull, creat l'any 2002 pel Govern de les Illes Balears i la Generalitat de Catalunya. Aquesta decisió de sortir de l'Institut Ramon Llull és una primera mostra de la manca de voluntat de fer difusió exterior d'un tret característic tan important d'una comunitat com és la llengua pròpia. En cap moment es planteja promoure el coneixement d'aquesta realitat a trobades internacionals, fires i congressos, a les quals s'acut en regularitat principalment per fer promoció d'ordre turística. Sí que durant la legislatura del segon pacte de progrés, 2007-2011, hi va haver actuacions importants en aquest sentit, sobretot per la cooperació i enteniment aconseguits a través de l'Institut Ramon Llull, unes actuacions que s'havien iniciat durant l'anterior pacte de progrés, el govern del qual, de fet, va propiciar la creació de l'ENS. Aquesta manca de voluntat promotora i difusora té un reflex en el propi territori. En un moment com aquest, en què la senyalística facilita enormement la lectura a través d'icones establertes homogèniament arreu del món, tampoc això és suficient per als nostres governants i tots són traves a l'hora de mostrar la llengua pròpia. En alguns indrets s'ha utilitzat la denominació autoodi per definir aquest afany d'ocultació. Aquesta manifestació de vergonya envers el que hauria de ser un patrimoni estimat. A tall d'exemple, diré que el català a l'aeroport de Palma, per on arriba el 90% dels turistes que visiten anualment l'illa, té una presència secundària, sempre complementària al castellà i d'altres. Cal dir que l'actuació dels polítics esmentats, i especialment de Boussà, té una correspondència amb el tarannà de les classes dominants de les Illes Balears, dels poders econòmics, representats a la nostra comunitat, en primer lloc, per la classe hotelera, i durant tota la dècada del 90 i fins a l'esclat de la crisi, pels constructors, autèntics protagonistes amb els banys del boom immobiliari. Ni uns ni altres han afavorit que el català tingui al nostre territori una valoració social àmplia i decidida. Ans al contrari, hi ha hagut i hi ha encara una política de protecció al visitant contra el català. Si per a molt d'ells fora, tal com ja he dit, ni la retolació de carreteres i carrers, ni la pròpia toponímia presentaria formes autòctones de denominació. En aquest sentit, parlant dels factors econòmics, ens trobarem que hi ha una equiparació entre el que ha estat i és encara la manca de valoració de la llengua en la manca de consideració al territori. De fet, hi ha dues institucions de gran arrelament social que han esdevingut autèntics mostres als ulls de polítics i de classes dominants per la seva insistent presència i reivindicació. D'una part, la ja esmentada Obra Cultural Balear, que atresora 53 anys de feina en defensa de la llengua i la cultura de les illes. D'altra banda, el GOB, Grup Balear d'Ornitologia, creat l'any 1973, que treballa per la defensa de la natura i la sostenibilitat ecològica i social. Els hotelers de les illes
han viscut dècades de gran desenvolupament econòmic. D'ençà dels anys 60, la seva indústria ha vengut escampant-se i ampliant-se arreu de tot el territori, principalment a les zones de costa i platja. Això els ha donat molta presència i molt de poder. La seva influència en la classe política és molt important. Van aconseguir aturar un projecte d'implantació de taxa turística impulsat pel primer govern de progrés i marquen contínuament el ritme de la política del govern de Torn. Molts d'ells, els més grans, han viscut una expansió important fora del territori, sobretot el Carib. En aquests casos, a l'hora de construir una nova estructura hotelera, no han escatimat despeses si ha fet falta adequar i adaptar l'entorn on havia de situar-se el nou hotel. Aquesta predisposició mai no s'ha donat quan han construït el territori propi. D'altra banda, hi ha hagut al llarg del temps una desconnexió important amb el que hauria de ser l'entitat impulsora del gran professional de l'hoteleria, la universitat, un fet que s'ha capgirat tímidament en els darrers anys. L'Escola d'Hoteleria de la Universitat de les Illes Balears titula cada any molts professionals degudament formats que acaben engreixant les plantilles dels hotels i altres negocis del sector. Tot i així, no pot parlar-se d'un suport explícit del món empresarial a la universitat. L'any 1986 es va crear el Consell Social de la Universitat de les Illes Balears, emparat en la política educativa impulsada pel ministre Maravall. Aquest ens pretenia ser un fòrum de reunió de la política de la universitat en la societat, representada per empresaris, sindicats i institucions polítiques. De fet, sota el seu paraigua, es va desenvolupar el que seria la Fundació Universitat Empresa, un òrgan que, després de 20 anys, ha esdevingut molt més universitat que empresa, sense haver salvat de forma clara la distància entre tots dos. Un exemple prou significatiu del que dèiem és que l'any 1988 fou nomenat doctor honoris causa UIB Gabriel Escarré, president i fundador de la cadena Hoteles Mallorquines, actualment Sol Melià, en reconeixement dels seus mèrits empresarials. No fou fins a l'any 2002 que es va aconseguir un acord per a la creació de la càtedra Sol Melià d'Estudis Turístics. En qualsevol cas, i centrant-me en l'objecte principal de la meva intervenció, he de dir que ni els hotels ni les altres infraestructures i serveis turístics, per d'oci, comerços, empreses de transport o de lloguer de cotxes, etc., es detecta la més mínima presència del català. Si he parlat davant de la Universitat de les Illes Balears, cal esmentar que es tracta d'una entitat d'obligada consulta en matèria lingüística referida al català. Aquesta obligatorietat ha estat desatesa en tot moment pel govern de Boussà. El món de la construcció, realment important a la dècada dels 90, va ocupar masses importants de persones immigrants. Durant el primer govern de progrés, 1999-2003, es va impulsar un pla d'integració basat en un programa de cursos de català adreçats als adults. Era una fórmula òptima. Tanmateix, la complicitat dels empresaris del sector no es va donar mai. Cal dir que la immigració d'aquesta època s'ha d'entendre de dues maneres clarament diferenciades. L'ocupació d'immigrants a la construcció es centra majoritàriament en persones procedents de països d'Amèrica del Sud o del Nord d'Àfrica, a més d'algunes remeses centre-europees. D'altra banda, en aquesta mateixa època, i més concretament en el moment coincident amb la implantació de l'euro, es dona un altre tipus d'immigració, diguem-ne, supraestructural. Molts alemanys inverteixen i compren residències a les illes. Tampoc en aquest cas hi ha cap casta d'actuació d'ordre lingüístic. Es manté la política de protecció al visitant, un cas encara més difícil de resoldre, tota vegada que aquests inversors arriben sense ànim de fer el més mínim esforç d'integrar-se. En algun cas els fan venir fins i tot operaris alemanys quan han de fer obres o reparacions. Hi ha hagut manifestacions en el sentit que consideren el català com un obstacle per a la seva integració. Per tal de mostrar algunes dades, els diré que una enquesta realitzada l'any 2007 per un grup d'alumnes de magisteri a 585 immigrants de diferents nacionalitats mostra que només el 33% sabia, abans d'arribar,
que a les Illes Balears es parlava una llengua distinta al castellà. Podríem arribar a la conclusió que les Illes Balears presenten una dicotomia interessant i preocupant alhora des del punt de vista sociolingüístic. El català viu dins una certa normalitat a la part forana i al món de l'educació, però és ignorant en tot el que toca el món turístic, fins al punt que podríem afirmar que molts dels turistes que ens visiten tornen als seus països sense saber de l'existència d'una llengua distinta del castellà. Obert, per tant, el capítol de conclusions, m'agradaria llegir los 6 punts per ja cloure la meva intervenció. El català a les Illes Balears és un dels models més clars de vulnerabilitat d'una llengua sense estat. Els elements agressors del català a les illes són molt actius i beligerants. Els polítics del PP han mostrat des del govern una progressió preocupant pel que fa a mesures contra el català. José Ramón Bauzà passarà a la història més negra per la seva actitud de dinamitar el català i per haver provocat una reacció sense precedents entre els professionals de l'educació. Cal una actuació decidida per transformar el paisatge lingüístic i la difusió exterior. I el darrer seria, sense una consciència clara de part dels empresaris i classes econòmiques dominants a favor del català, no es donarà l'entorn adequat per assolir la normalitat lingüística a les nostres illes. Gràcies per la seva atenció. Eskerrik asko, Mikel. Behar bada egingo dugu aurreko Skype saioekin egin duguna. Galderaren bat baldin badago, oraintxe bertan egingo diogu Mikeli. Espera, Mikel, igual hay preguntas. Vale. Muy bien. Ez baldin badago galderarik, ba, eskerrak emango dizkiogu berriz eta jarraituko dugu. Bueno, Mikel, muchas gracias. Eskerrik asko. Bueno, datorren islaria Igorra Edo da. Igorra Edo Gurrutxaga, Bilbo 1973, zientzia politikoetan doktore da, eta EHU-ko irakaslea da. Parte hartuz, demokrazia parte hartzaileari buruzko ikerketa taldeko partaidea ere badugu. Eta, hain zuzen ere, horregatik konbidatu dugu gaur, bai unibertsitatean, bai bere eginkizun profesionalean, oker ez banago, parte hartzearen inguruan lan desente egiten ari delako, eta akaso euskarak zerikusia duen parte hartze hiriintzaren alorrean kokatzen diren parte hartze prozesu hoietan horri buruz hausnarketa bat egingo dugu. Bere argitalpenen artean, bueno, nik igual nabarmenduko nuke El Movimiento Demo y la Nueva Cocina Vasca Desobediente, 2004koa, Albert Aniakoa, baita ere, bueno, erakusten duena bere Ipar Euskal Herriari buruzko daukan ezagutza, eta behar bada zerbait aipatutuko digu gaur. Eta bere hitzaldiaren izenburua da lurralde antolaketa eta komunitatearen garapena. Eskerrik asko, Igor. Bueno, eskerrik asko konbitagatik. Lehenengo ekintza desobedientea izan da izenburu aldatzea. Eta kontuan hartuta partidetza eta irigintzari buruz hitz egingo dugula, saiatuko naiz eginez, ba, lehenik eta behin partaidetzari buruzko begirada orokor bat, eta hasiko gara poliki-poliki jeisten, eta nire helburu izango litzateke planteatzea eredu bat, partaidetza irigintza edo lugarraldea eta hizkuntza lotzeko. Baina azalduko dudan eredua beste adibide bat hartuko du ba, irizpide bezala. Esperientzia pizka bat dauka partaidetzan, baina inoiz ez dut landu hizkuntza eta partaidetza. Horrezagatik ez nuen asmatu nahi esperientzia bat, orduan bakarrik azalduko dut eredu bat, bizikidetzarako
herri batean bizikidetzarako erabili genuen eredu bat, baina nik uste dut importanteena da agian eredu hori ba, interesgarria izan daiteke zuek, zuen esperientzietan, zuen herrietan, hizkuntza eta herria uztartzeko ba, erabiltzeko, bale? Orduan, bueno, hasiko naiz komentatzen zein den partaidetzaren helbururik nagusiena. Partaidetzak eskaintzen du nirea denatik gurea denara pasatzera edo nitik gura pasatzea. Bai, ze hori importantea da eta azken finean partaidetzak sortu nahi du gu bat, gu amankomun bat, kontuan hartuta gu hori ni askorekin osatuta dagoela. Bale? Askotan, seguro, entzun duzuela partaidetza ipuin bat dela, kontu bat dela. Demokrazia askotan esaten dugu ba, ipuin bat dela edo berdintasuna eta abar, ezta? Es un cuento esto de la participación. Eta nik pentsatzen dut, bai, partaidetza ipuin bat dela. Baina nik esango nuke gure bizitzaren ipuina dela. Eta askotan ipuinak ezagutzen ditugu, baina askotan ez dugu pentsatzen zer dago ipuinaren atzean, eta askotan pentsatzen dugu ipuinaren irtenbide ona magiatik datorrela, baina inoiz ez dugu pentsatzen zer den magia, ipuinaren magia hori. Erabiliko dut Mari Errauskinen ipuina azaltzeko zer den partaidetza. Guk partaidetzan erabiltzen dugun teknika bat, gero berreskuratuko dut, da soziograma. Soziogramak eskaintzen du lurralde batean, herri batean, dauden harreman potereak irudikatzeko tresna. Orduan, demagun herri batean gaudela eta herri horretan, pentsatuko dugu zeintzuk izan daitezken, herri horretan dauden eragileak. Bale? Horiek irudikatuko dugu edo marraztuko ditugu panel batean, eta haien arteko harreman onak, harreman estuak, harreman latzak marraztuko ditugu keinu batzuen bidez. Bale? Soziograma horretan, partaidetzan, beti daukagu errealitateko soziograma. Gaur egun zer daukagun. Esate baterako, gure familian ere egin aldugu soziograma bat. Zer nolako harremanak dauden, aita eta amaren artean, anai arreban artean, baina segurazko beti egongo dela soziograma ideal bat. Gustatuko litzaiguke harreman hobeagoak, harremanak ez daudenean harremanak izatea, harreman txarrak daudenean harreman onak izatea. Horrezegatik, guk erabiltzen dugu partaidetzan, gero azalduko dut gehiago zer den soziograma, baina beti erabiltzen dugu errealitateko soziograma, abia puntu bezala, eta soziograma ideala elmuga gisa. Bale? Orduan, hasiko gara Mari Errauskinen ipuinarekin. Mari Errauskinen ipuinean badago bi momentu. Magia agertu baino lehenengo momentua eta gero magiarekin datorren soziograma ideala. Nortzuk daude hasieran ipuinean? Lehenik eta behin daukagu ama ordea, bale? Daukagu arreba ordeak, bai? Haien artean harreman oso txarrak dira. Baina dena den, interes komunak daukate. Zeintzuk dira hiru pertsonai horien interes komunak? Mari Errauskina zanpatuta, zapalduta egotea, solairua fregatzen, garbitzen, haien esku egotea. Eta bigarren helburua, printzera heltzea. Bai? Hori da errealitatearen soziograma. Mari Errauskina gauzak egiten, baztertuta, zapalduta, eta gero hiru pertsonai horiek enbidiarekin, baina interes komunarekin. Eta galdera da, gu zer gara? Mari Errauskinak, amaordeak, edo pentsatzen duzue printzeak, eta printzesak zaretela. Ematen badugu buelta politiko bat ipuinari, ikusiko dugu Mari Errauskina dela baztertua. Haien artean, ahizpa ordeak privilegiatuak dira. Zafir, Bai Hermoso, BBV, Argentaria. Berdin da, interes desberdinak daukate. Haien artean borrokatzen daude. Baina, Mari Errauskina baztertua izateko,
interes berdina daukate, eta batez ere, printzera, poterera heltzeko interes berdina daukate. Hau da gure ipuina, hau da gure bizitza, hau da gure soziograma. Eta nola ematen diogo buelta? Zer dago gaizki honetan? Zenbat Maria Errauskin daude? Bat? Nik ikusten ditut gehiago nire horrean. Zer esan nahi du horrek? Esan nahi duena da, ipuinari buelta emateko, magia sortzeko, Maria Errauskinak jakin behar du bere arazoa ez dela arazo pribatu bat, baizik eta berak jasatzen duen arazo publiko bat. Horrela ikusita, Maria Errauskinak ikusiko du Maria Errauskin bezala mila Maria Errauskinak daudela. Eta ikusiko du bere arazo bezala beste mila Maria Errauskinak daukatela. Eta hori eginda, Maria Errauskinak elkartuko dira. Eta Maria Errauskinak elkartzen direnean, ipuinari buelta ematen diogu. Ze ipuina Maria Errauskinak beste potere bat egin aldute. Agian, printzeari buelta eman eta errepublika bat lortzea, res publika, gauza publikoa, lakosa publikoa. Zer da orduan maitagarria? Maitagarria da partaidetza. Eta zer behar dugu partaidetzarako zaguak? Mila tokietan dauden milioika esperientziak. Eta zer behar dugu ere? Zapatak eta kalabazak. Partaidetzarako metodologiak. Importantea da, partaidetzaren helbururik nagusiena da, Maria Errauskinari esatea bera ez dagoela bakarra. Bere arazoa ez dela pribatua, baizik eta jatorria, arazo horren jatorria publikoa den einean, irtenbidea publikoa izan beharko da. Horrezegatik partaidetzaren lehenengo helburua edo helbururik nagusiena da komunitatea sortzea. Eta honekin lotuta, ikuspegi pertsonal batetik politizazioa sortzea, jabekuntza sortzea. Ni jabetuta, politizatuta, gu zaretuta, komunitate batean oinarritutak edo uztartutak. Zenolako partaidetza motak ditugu? Mila partaidetza mota. Bakarrik partaidetza elektorala ez, beti parte hartzen dugu. Mamiferoak gara. Mamiferoak garen einean aman komunian bizi behar gara eta parte hartzen dugu. Partaidetza soziala, herritaren partaidetza, bai partaidetza politikoa, ez bakarrik hauteskundetan, baizik eta baita ere kaleetan, eta komunitate partaidetza, komunitate garapena. Eta hortik agian sortu algenuke partaidetzari buruzko bat definizio bat. Zer da partaidetza? Antolatu, sareak egin, edo mobilizatzeko gauzak aldatzea. Prozesu bat, ez momentu bat, baizik eta prozesu bat, non komunitateak, ez bakarrik pertsonak, baina baizik eta pertsonatik komunitateak, kontzientzieki protagonismoa bereganatzen du, bere ipuinaren jabea izateko, bere etorkizun kolektiboa eraikitzeko. Nola egin algenuke partaidetza? Edo ze elementu eki beharko genituzke kontuan partaidetza bultzatzeko? Partaidetza ezitzailea izan behar da. Guk geuk, ezitu, eta guk besteekin ezitu. Partaidetza berdintasunezkoa izan behar da. Horizontala izan behar da. Sortzailea, gauza berriak sortu behar ditugu. Printze berriak edo errepublika berriak. Eta eraldatzailea. Horiek dira, parte hartuzeko ikuspuntutik, partaidetza den definizio bat abiatzeko elementuak. Bai? Zertarako partaidetza? Partaidetza legitimazioa lortzeko, egia da. Instituzioek partaidetza behar dute haien burua legitimatzeko. Eta gizarte mugimenduak ere, auzo elkarteak ere behar dugu partaidetza geure burua legitimatzeko. Legitimazioa ez da txarra. Legitimatu behar dugu instituzioak geure burua, guk gure burua. Honekin batera, eraginkortasuna hobetzeko, nork daki gauzei buruz. Tekniko bat, nor daki kolumpioi buruz umea. Orduan, kontuan hartu hartzailek, kontuan hartu umeak kolumpioak egiteko. Bilbon badago kolumpio bat, nik uste dut hori Darwin ziur asmatu zuela. Igotzeko hiru eskailera, jeisteko kolumpio bat.
Zer gertatzen da? Hiru igotzen dira, bi kanpora botatzen dute eta bat gogorrena jaisten da. Eta umeak zer esaten dute? Zergaitik ez jarri hiru euskailera eta gero hiru kolumpioa zirriztatzeko? Bai? Umeek badakite, badakite nola konpondu gauzak. Hiritargoa eraikitzeko ongi komunaren interesa eta konpromesuagatik behar dugulako ongi komuna, nitik gura. Demokrazia demokratizetzeko, erabakiak nahiekin lotzeko. Ez joateko nahiak leku batetik amildegira eta ekintzak beste leku batetik ba, eraikinak egitera edo batek dakit ametzak apurtzera. Desberdintasuna gainditzeko, interes orokorragoek lehentasuna izateko. Egia da eta berriro errepikatuko dut, partaidetza prozesu bat beti azten da nitik. Que hay de lo mío? Zer egin nirearekin, nire arazoa da importanteena. Bai, horrela gara. Baina partaidetzak eskaini behar du aukera nitik gura pasatzeko. Nirea denatik gurea denara pasatzeko. Eta gurea denean nirea guztiak saiatzen uztartzen. Eta bukatzeko azken arrazoi bat. Beharrezkoa, oso beharrezkoa, globalizazio neoliberalari tokiko alternatibak kontra jartzeko. Angeneukan nire auzoan kukutza. Eta alternatiba neoliberal horien aurrean instituzioek daukaten jarrera erakusten duten instituzioen demokraziaren termometroa. Zer egin alternatiba horiekin? Apurtu, desegin, zaindu, han ikusiko dugu ze demokrazia maila daukagun. Instituzioak zenolako jarrera tokiko alternatiba horiekin erakusten du demokraziaren maila, non gauden, noragoazen. Zer zailtasunak, erronkak eta kontu praktikoak kontu hartu beharko genituzke partaidetzarekin? Interesaniztasuna, kontraesan dagoela eta denok aitortu behar ditugu besteen ikuspegi legitimotzat. Horrek esan nahi du partaidetza dinamika konplexua dela eta gatazkatsua. Partaidetzaren helburua ez da konsensua. Partaidetzatik inoiz sortuko da konsensua benetan partaidetza benetazkoa baldin bada. Kontsentsu bakarra hilerrian dago. Bestela, partaidetzak eskaintzen duela da akordioari bide bat emateko, itunari bide bat emateko, jarraitzeko gatazkarekin gestionatzen. Horrek suposatzen du malgutasuna behar dugu, eragile ezberdinen arteko konfiantzak behar ditugu, agian hasieran ezin dugu bide edo kotxe berean joan, baina agian bai bide beretik, instituzioak bere aldetik, herritarrak bere aldetik, errepide berean, bi kotxetan, baina helburua da kotxe berean joatea. Hausnarketa eta eztabaida kolektiboaren lana dinamizatu behar dugu, eta irizpidea da berdintasunezkoa. Zertarako, egoera diagnostikatzeko, lehentasunak definitzeko, eta planifikazioa zehazteko. Horrek, suposatzen du behar ditugula espazioak, erritmoak, eta dinamika egokiak. Bilera motzak, badauden metodologi manuala mila, baina batez ere esaldi bat, grabatu behar den, gure buruan grabatu behar den partaidetzarekin lotutako esaldirik importanteena. Asko gauza gutxitan eta ez gutxi gauza askotan. Asko gauza gutxitan eta ez gutxi asko, barkatu, eta ez gutxi gauza askotan. Bestela, nola egingo dugu partaidetza erakargarria esanez, etorri nirekin, galduko duzula bizitza, ametsak, ezara egongo zure umeekin, beti ikusiko ditugu arazoak eta gainera daukagu mila gauzak egiteko, nor hurbilduko da. Helburua ez da, Superman edo Superwoman womanak lortzea baizik eta mila pertsonak inurriak bezala gauza txikiak egiten, eta ez elefante bat dena egiten. Aniztasun integratzaile filosofiarekin landu behar dugu, entzumen gaitasuna garatu behar ditugu, empatia, bitartekaritza, negoziazioa, horrek suposatzen du konfiantza behar dugula, edo sortu behar dugula,
edo konfiantzara joan behar garela, eta ilusioa, ilusioarekin, bestela ez dugu inor berganatuko. Behar dugu komunikazioa, elkar ezagutza, elkar onartzea, konfiantza, lankidetza, bizikidetza, konbibentzia, vivir con, bai? Errekonozimendua, re-con-nazere, volver a nacer con. Informaltasuna ere eta unkimenduaren garrantzia azpimarratu behar dugu. Une informalak beharrezkoak dira, ez beti, betiko, bilera, serioak eta aspergarriak. Zergaitik ez egin diagnostikoak bertsolariekin. Zergaitik ez egin bilera baten devoluzioa bertsolariekin. Eta ondo pasatzen. Partaidetza erakargarria eta etsegina bihurtu pertsonak eta komunitatea aberestua eta garatzeko. Eta, bigarren zatia, nola lotu Maria Errauskinak. Hiru piezak erabiliko ditut. Lehenik eta ebein, metodologia. Bigarrena, gure herrian dauden errealitatea teknika bat. Eta hirugarrena, arazoei ondo aurre egiteko beste teknika bat. Lehenik eta behin, metodologia, infernuko ospua. Partaidetza aurre eramateko, lehenik eta behin haizea hartu behar dugu. Ahalden neurrian haizea hartu behar dugu. Eta bakarrik haizea hartzen dugunean, musika atera aldugu. Partaidetza prozesu batean dago fase batzuk. Lehenik eta behin proiektuaren definizioa, gero diagnostikoa, gero proposamenak, gero planifikazioa, gero implementazioa eta gero ebaluazioa. Faize bakoitzean haize hartu eta musika sortu. Ireki, esate baterako, diagnostika egiteko lehenik eta behin ireki, ahots guztiei, pertsona guztiei, diskurtso guztiei, naia guztiei, amets gaizto guztiei. Eta hori maiganean daukagunean adostu, zeintzuk dira gure ametsik importanteenak, zeintzuk dira gure amets gaiztorik importanteenak, ireki eta itzi. Eta gero proposamenak egiteko berriro ireki, pentsatu, amestu, planteatu eta gero erabaki, noragoaz, ireki eta itzi, ireki eta itzi. Dena lortzeko, baina gero adostasunak lortzeko. Bigarrena, bizikidetza, kasu honetan ere, hizkuntza den errealitatea irudikatzeko teknika bat, soziograma, aipatutako soziograma, Maria Errauskinen soziograma, edo hizkuntzaren soziograma. Gure herrian, nortzuk gaude, zenolako harremanak ditugu, zenolako paperak ditugu, esate baterako, hiritarrak gara, teknikariak gara, politikariak gara. Kasu batzuetan, elkarteen artean harremanak onak dira. Beste kasu batzuetan ez daude harremanik, edo harreman txarrak daude. Elkarteak harreman onak, txarrak edo ez daukate teknikariekin. Teknikaren artean harreman onak, txarrak edo ez daude. Eta teknikariak eta politikarien artean harreman onak, txarrak. Hori da gure errealitateko soziograma. Eta hori partaidetzaren bidez egin aldugu, jendearekin kontatu. Zeintzuk dira zure herrian hizkuntzarekin lotutako eragilerik importanteenak? Zenolako harremanak daude elkarte horien artean, zenolako harremanak daude teknikari horien artean, teknikari eta politikari horien artean. Horrela, irudikatuko dugu zeintzuk gara guk, eta hori importantea da. Guk, hizkuntza eta lurraldea uztartu nahi dugunok izan gaitezke bost pertsona. Baina soziogramaren bidez ere irudikatu aldugu zeintzuk dira gureak. Gure planteamenduarekin, edo gure planteamenduari hurbil daudenak. Barkatu, guk, gureak, gurekin lan egiten dituztenak. Gure planteamenduarekin hurbilak daudenak. Desagertu motak, desagertu zeintzuk dira. Agian gure herrian bizi zen pertsona bat, baina orain beste leku batean joan dena. Agian gure herrira etorri den pertsona bat, baina ez dago inon, etxean dago. Agian ze desagertu mota daude. Eta gero zeintzuk dira etzaiak. Zeintzuk daude, eta zergaitik daude, eta etzai mota desberdinak.
agian batzuk euskararen kontrako jarrera bortitza daukate, baina agian beste batzuk euskararen kontra daude ez daki zergaitik, agian konpondu aldugu. Eta helburua zer da? Errealitatearen soziogramatik, soziograma idealara pasatzera. Etzaiak desagertuak bihurtzen, desagertuak hurbilak bihurtzen, hurbilak gureak bihurtzen, eta gureak gu izaten. Hori da helburua, horretarako egiten dugu soziograma, jakiteko nortzuk gara gu, zeintzuk dira gureak, zeintzuk izan dira hurbilak, zeintzuk izan daitezke lehen hurbilak eta orain gureak. Horretarako egingo dugu soziograma. Eta gero, flujograma. Bueno, beti dago pertsona bat, gauza bat asmatzen duela eta jartzen dio izen arraro bat, ba historiara pasatzeko copyright jartzen dio, eta kasu honetan, pues, flujograma geratu da. Itz arraroa, baina teknika oso erreza, eta honekin bukatuko du. Zer da flujograma? Problema jakin bati modu negatiboan eragiten dioten aldagaiak identifikatzea ahalbidetzen digun teknika. Zer nahi dugu? Nahi dugu jakin gure herrian, gure lurraldean, euskararen garapenerako edo euskararen garapena zailtzen dituzten aldagaiak. Identifikatu nahi ditugu, zeintzuk dira aldagai horiek. Orduan, planteatu aldugu dinamika bat, 10 pertsonekin, edo 20 pertsonekin, herriko pertsonekin, teknikari batzuekin, politikari batzuekin, emakume, gazteak, agian zergaitik ez umeak. Pentsa dezagun, holako esparru batean, 20-15 pertsona. Eta 15 pertsona horiei galdera bat egingo diogu. Zeintzuk dira zure udalerrian, kasu honetan galdera, ba, bizikidetzarekin lotuta dago, baina zuek aldatu aldagaia, bale? Jarri hizkuntza. Zeintzuk izan daitezke gure udalerrian berdintasunean oinarritutako bizikidetza lortzea zailtzen diguten aldagaiak, alderdiak edo elementuak, edo kasu honetan, zeintzuk dira gure lurraldean hizkuntzaren garapena zailtzen diguten aldagaiak, bale? Lehenengo galderari erantzunak izan ziren, parte hartu zuten pertsonak, esan zuten hizkuntza, beldurra, pertsonen arteko ezagutza eza, etorkinen elkarte gutxi, delinkuentzia, espazio publiko gutxi, kulturaren arteko ezagutza eza, tarabar. Vale? Eta seguro hizkuntzarekin beste arrazoi batzuk edo beste alderdi negatibo batzuk planteatuko direla. Bai, orain arte ondo? Zer egingo dugu horrekin? Pues ez da ikusten, edo bai ikusten da. Lehenik eta behin, txaron, orduan, bai, entzut, bai. Lehenik eta behin esango dugu taldeari. Bueno, orain eztabaidatuko dugu non kokatuko ditugu variable bakoitza. Non kokatuko dugu variable bakoitza? Esate baterako, aurre iritziak zuen ustez zer dira? Eragin dezakegun aldagai bat? Aurre iritziak desagertzea gure esku dago edo kontroletik at dago? Eta taldeak erabakitzen du non kokatu. Kasu honetan erabaki zuten aurre iritziak, bueno, ez daude gure esku, ez daude kontroletikat, baizik eta eragin dezakegu aurre iritziak desagertarazteko. Eta horrela, variable guztiekin. Eta gero goian daukagu instituzioak tradizioa edo gaur egun. Zate batako aurre iritzia non kokatuko genuke. Zer da instituzioaren arazo bat edo da tradizio bat, beti gertatzen tradizio bat, edo da gaur eguneko gauza bat, esate baterako bizikidetza falta, gaur egungo aldagai bat da. Baina baita ere, eskema hau aldatu algenuke, hemen jarri algenuke kultura, urbanismoa, instituzioa, hizkuntza, eta jarri aldagaiak, jarri erantzunak. Orduan, honekin lortzen duguna da eztabaida bat, eta lehenengo gauza, kasu gehienetan kontrolatik at ez dago ezer. Gu, taldea baldin bada, gu, benetan berdintasunean oinarritutako taldea bada, sektore guztiak han baldin badaude, kasu gehienetan pentsatzen dugu gure guk edo kontrolatzen ditugu arazoak edo aldatu alditugula. Bai? Orduan, orain zer egin horrekin? Lotu, harremanak lotu. Zer
zenolako harremana dago. Kulturaren arteko ezjakintasunak eragina dauka bizikidetza faltan. Esparru falta eragina dauka bizikidetza faltan. Eta horrela, variable guztien artean loturak egingo genituzke. Bai? Lotuko ditugu variable guztiak. Eta gero zer egin, zenbatu. Eta hau da, mendekoa diren aldagai bat. Bizikidetza faltak nondik dator, hemendik. Bale? Orduan zer egingo dugu? Bizikidetza indartzeko kanpaina bat? Ez. Ze, variable hau kontrolatzeko, hauek kontrolatu behar ditugu lehenago. Eta askotan dago horma baten kontra borrokatzen. Pumba, pumba, pumba. Eta beti goaz, mendekoak diren aldagaien kontra. Konturatu gabe, hauei, buelta emateko, lehenago besteei buelta eman behar diogulako. Horrezegatik importantea da jakitea nondik nora joaten diren ba, marrak. Eta aldiz, horrela egiten badugu, ikusiko dugu nola, lehentasun desberdinak eta helburu komun ezak, indarra dauka edo eragina dauka esparru faltan, kulturen arteko ezjakintasunean, aurri iritzietan edo bizikidetza faltan. Eta hau da aldagai eraginkor bat. Eta aldagai horren kontra baldin bagoaz lagunduko dugu beste lau aldagaiak hobetzen edo aldatzen. Eta importantea da kontuen hartzea askotan goaz itxuak bezala hormen kontra. Eta hauek dira hormak. Ezin dugu bizikidetza falta di buelta ematea, lehenago ez baizkiogu buelta ematen beste variablei. Eta aldiz, lehentasun desberdinak eta helburu komunak lortu edo aurkitu ahalditugu eta aurkitzen ditugunean aurre iritzien kontra joango gara, bizikidetza faltaren kontra joango gara eta beste aldagaien kontra joango gara. Orduan, zer egin alduzue zuek? Ba, praktikan jarri. Galdera, zeintzuk dira zuen herrietan gure hizkuntza garatzea zailtzen diguten aldagaiak, alderdiak edo elementuak? Pues agian, posible izango litzateke azkundea, individualismoa, sare falta, etorkin berriak, modak, desvalorizazioa, mas medioak. Eta orain, ekintza. Egin. Bai? Bueno, pues eskerrik asko. Eskerrik asko, Igor. Behar bada, maian gauden ontzako galderak amaierarako utziko ditugu, eta baita ere gogoratu goizean, azken saioan, galderak edo komentarioak egin gabe gelditu garela, eta beraz, behar bada, amaieran ere jasoko ditugu. Entzungo dugu hirugarren islaria, eta gero hartuko dugu atxeden labur bat. Urrengoa, Iratxe Arriola, izango da. Iratxe Arriola Alzola ean sortua da, abokatua da, Euskal Herriko Nekazarien Elkarteko teknikaria izandakoa, oker ez banago, eta gaur egun zinegotzia da Eako udalean, eta baita ere Busturialdeko Urpartzuergoko lehendakaria dugu. Beritzaldiaren izenburua da lurralde antolaketa eta komunitatearen garapena, eta Iratxe gonbidatu dugu batez ere lurralde antolakuntzako artespideen deshazkunde mugimenduaren barneko lurralde antolakuntzako artespidetan aditu eta aztertzen eta gauza batzuk salatzen ari den talde horren partaide aktiboa delako eta uste dugulako bere ikuspegia oso interesgarria dela. Eskerrik asko, Iratxe. Bueno, atzalde hon, eta eskerrik asko lehenengo eta behin parte hartzera gonbidatzeagatik. Unaike aipatu daen moduen deshazkunde taldeko kideen asni, deshazkunde taldie Bilbon, behintzat guk militatzen duguna Bilbon dago, eta talde
horren helburu nagusia da, ba, gaur egun daukogun garapen eredueri ba, buelta moteko transizio bideak edo aurkitzi, ez? Talde horren barruen arlo ezberdinek jorratzen direz, eta guk ba, 8 pertsona inguruk osatzen dugun azpitaldie da lurralde antolaketako, ez? Orduen, ba, bueno, gaurko jardunaldi honek ba, lurralde antolaketa eta hizkuntza gaitza daukitze, ba, ondo baderitzo zuen, lehengo eta behin labur-labur, ba, lurralde antolaketako artezpidiek zer diren ikusiko dugu, zeintzuk diren gaur egunien indarrean dauden lurralde antolaketako artezpide edo gidalerroen ondorioak, hau da 87ko gidalerro hoienak, eta baita horrek berrikuspen fasean daudenez 2012 urtetik ona, ba, zer dan beraietan, hau da berrikuspen horretan planteatzen dana, eta horretan hizkuntzak zer eragin daukon lurralde ereduen, zelan erabiltzen dan hizkuntza likido bat behar bada lurralde eredu zehatz bat ba, diseinatzeko, eta baita lurralde eredu horrek euskarri fisikoa aparte gure ba, bizimoduen, gure ohituretan, gure kulturan, gure hizkuntzan, ba, zer nolako eragin jauki alda denez. Orduen, ba, esan dako moduen lehenengo eta behin, kokatzeko, lurralde antolaketako artezpidiek nundi datozen ikusiko dugu, ez? Honek 4/80 legetik datoz, lege hori lurralde antolatzeko lege bat da, eta lege horren helburu nagusiek hiru izan ziren, eta dire, eta hoiek dira aurren ez urren ba, lurralde desoreken zuzenketa bat lortzea, hau da kohesio sozial bat, bigarren helburua izango zen lurzoru eta baliabide naturalen erabilpen arrazoizkoagoa egitea, da, ba, lurraren defentsa eta guzti hori ba, diagnostiko integral batetik abiatzea. Eta hirugarren helburue ba, koordinazio tresna batzuk sortzi, ez, azken baten gure ba, herri honetan, ez, ba, administrazio ezberdinen eta estatu ezberdinen menpe dagoen herri honetan eta gero autonomia erkidegoan bertan bebai, ba, bai foru aldundiak direla, Eusko Jaurlaritza dela, ba, udalerriak direla, ba, hor badaude ba, mailak atze ezberdinak eta guzti horien horteko koordinazio bat bilatzea. Ez? Beraz, ba, horrek lurralde antolaketako legearen helburuak, 80. Urteko lege horren helburuak. Lege horretatik abiatuz, ba, ikusi dugu lehenengo helburua lurralde kohesioa zala, ez? Da lurralde kohesioaren definizioa ba, ondokoa da, hau da, ekintza publikoak bideratzea helburu jakin batzuetara, ez? Eta helburu horiek dira ba, giza kohesioa, hau da, lurralde batetako herritarren arteko harremanak sortzea, ekitatea eta justizia espaziala, hau da, zerbitzu eta ekipamentuetarako irisgarritasun bera izatea, jente ezberdinak, eta baita identitatea. Hau da, anistasun eta berezitasunak kontutan hartuta amankomuneko lurralde proiektu bat eraikitzea. Beraz, hori da lurralde kohesiotzat ulertzen dena, eta oin ikusiko dugu lurralde antolaketako artezpidek ba, zer egiten duten, edo gidalerroek, zertarako sortuak izan ziren, eta ze testu ingurutan. Beraiek egiten dutena da, Euskadiren planifikazio sozioekonomikoaren islada dira lurraldean bertan, hau da, esaten dutena da, ba, non, nola bizi, nola mugitu leku batetik bestera, zein izango den gure harremantzeko espazioa eta tokia, eta baita ere zeintzuk izango diren babestu beharreko ekosistemak, eta zeintzuk diren baita ere tokiko eta globalaren arteko harremanak, ez? Hau da, da lurraldera ekartzea politika ezberdinak. Politika kulturala, sozialak, ekonomikoak lurraldera ekartzea eta planu baten gainean guzti hori ba, marrastu eta diseinatu egiten da, eta gero ba, ikusiko dugun modura erabaki horiek gorpuztu egiten dira, ez dira geratzenan ba, plano utzean, ez? Orduan, lurralde antolaketako gidalerroek baukate eragina herri antolamentuko plan orokorretan, lurralde zatikako planetan, baita ere ba, plangintza sektorialetan, eta guzti horiek osatzen dute azken batean ba, lurralde antolatzeko tresneria ezberdina, ez? Printzipioz, lotesleak behar lukete izan, nahiz eta ikusiko dugun moduan ba, erreferentzia tresna bezala geratu izan diren, ez? Orduan, hor ikusten duzuenez, ba, jerarkia bat existitzen da. Hau da, imaginatzen badugu iruki bat, iruki horren erpinean kokatuko lirateke lurralde antolaketako gidalerroak, haren azpitik bigarren maila batean ba, lurralde plan partzialak eta sektorialak, eta
piramide horren ba, oinarrian edo basean, ba, herri antolamentuko plan orokorrak. Beraz, baukate beraien artean konexio bat, baukate lotura bat, eta baraukate agintze bat edo batak bestean eragiteko almen bat, ez? Lurralde plan partzialak, ba, lurralde antolaketako gidalerroek esartzen dabe zen garapen eredua konkretatzen dabe, hau da, lupa bat hartzea bezalakoa da, eta eramatea hori area funtzionalka, eta hor, ba, ARC diseinatutakoa garatzea, konkrezio gehiagoz, eta barrez. Hamabost eremu funtzionaletan banatuta dago Euskal Autonomia Erkidegoa. Lurralde plan sektorialek egiten dutena da, gauza bera, luparekin, baina sektoreka joaten dira hauek. Arte dute autonomia erkidego guztia, eta ba, badago nekazaritza eta basogintzakoa, ibai eta errekena, errepidena, ekonomi jarduerena, etxebizitzen sustapen publikoarena, hau da, sektore ezberdinka egiten dutena da, ba, hori fokalizatu lurraldean bertan konkrezio gehiagorantz joaz, ez? Eta erpina, eta lurra, parkatu, iruki horren oinarrian, herri antolamentuko plan orokorrak leudeke, eta hauek udalek egiten dituzte, eta bere, bertan erabakitzen dena da, ba, nola antolatuko dan herri horretan lurzoruaren erabilpena, ba, non egongo diren ba, bere kasuan ba, ikastetzea, espazio komunak, hau da, bidesarea eta beste hainbat eta hainbat kontu, ez? Orduan ikusten den bezala, ba, badago beraien arteko hierarkia bat eta ba, zer bat, ez? Erlazio bat. Lurralde antolaketako gidalerroak 1987. urtean onartu ziren, gaur egunean indarrean daudenak. Eta beraien helburua batez be izan zen lurralde erakargarri bat lortzea, herritarren eguneroko bizimodurako eta lurralde solidarioa, lurralde ereduaren eraginen banaketari dagokionez, herritarren eta gure autonomi elkarteko atal bereiztuetan. Hau da, testualki edo literalki aipatzen duena. Eta esaten da baita ere, herritar guztion garapena eta ongizatea dela helburu espazio ekonomikoen nazioarteko inguru berrian ekoizpenerako lurralde lehiakorra lortzea aleginduz, horrek zer esan nahi duen, ba bueno, ikusi beharko litzateke, eta baita inbertsio berritzaileen erakarpenarengatik lehian. Hori da, konkretuki lurralde antolaketako gidalerroek 1987 onartutakoek esaten jartzen dutena helburutzat. Eta esan bezala, gidalerro hauek ba, lotesle izan beharko lukete gainerako ba, araudiaren zat, edo tresneriaren zat, plan orokorrak kasu, baina referentzia tresna gisa geratu dira gauza konkretu batzuk salbu. Gidalerro hauek, 1987 onartutakoak, ba, onartu ziren garaia edo testu ingurua, ba, izan zen, ba, garapen basati batetik etorritakoa, da garapen industrial eta etxebizitzen askunde basati bat emona zan, eta kontrol gabea, 60. hamarkadatik aurrera, beraz, ba, hoien islada ere badira, elite politiko batek ba, diseinatuak, eta lehen ba, Mari Errauskinen ipuine eta kontauzku Igorrek, eta ba, han parte hartze gitzi, neoliberalismoko sasoi baten baita be, hau da, desregulazio sasoi baten, eta eskuartze publikoen erretiradako sasoi baten, eta ba, deraien diseinuan ba, parte hartu zuten ba, think tank handiek, ez? Hau da, ez zuten ez da administrazioko bertako teknikariek ere parte hartzen, hau da, beste ideologo eta beste ba, pertsona batzuk egon ziren haien diseinuan. Irudi hauek erakusten dute etxebizitza ba, poligono edo etxebizitza ereduaren islada bat hauek unairenak dira irudi hauek lapurtzintzat, ez? Baina argi ikusten da zein da 60. eta 70. hamarkadako ba, etxebizitza eredua. Ez lehen aipatu dugu ba, eredu basati horren ostekoak direla gidalerroak. Eta hau be bai, ez? Ba, amets amerikarra eta kotxearen beharra eta mugikortasun behartu hori be, ba, hor daukogu.
eta kotxien matrikulazioen bebai ikusten da Espainiako estatuen zelako evoluzio eukidaben kotxien matrikulazioen gau da izugarri handitu zen, 1970 urtetik 1980 erabitartien. Eta lurraldien diseinuen be ikusten dugu gaur egunien bebai, nun eitzen diren merkatalguniek, errigunetik apartauta, baitza industria, industria guniek, unibertsitatea berabe bai, sarri, aparte goten da, eta guzti horrek, hau da, lurraldien diseinuek eragina itzen dozku, nahi dugula edo ez dugula, gaur ebizimo duen, kotxen erabilera bortitzau batera nahi badugu ez. Eta Hubertek aspaldi aipatu eban, zelan, aspaldi, 1946 aipatu eban, 2010 urte gueltan edo, helduko ginela, petrolioaren gailurrera, ez? Pikoi edo esaten ban, eta handik, eta ikusten dugu, naiz eta oin behar bada, merketu egin da, batedaki, zeintzuk izango diren, horren arrazoiak eta bar, baina neurri baten muga horretan gagozala, hau da, petrolio merkearen bukaeran, eta horrek zer esanik ez eragin eukiko dau baitze gure bizimoduetan, eta gaur egunien daukogun eredu honetan, eta diseinatute daukogu zen moduen lantokizek, erosketak egiteko tokizek eta bar, baia zelan bermoldatzen garen ikusi beharko dugu. Orduen, 1987 gidalerro honek ikusi dugu ze helburu eukiben, baina desazkundetik egiten dugun irakurketa beraien ondorizuen inguruen, da, ekarri izendabela, hiri barreiatzea edo zabaltze hori, baitze merkatalgune handizen instalazioe, hau da, eta hori zelan ez, doie, herriko denda txikizen kontra, baitze mugikortasun behartuei guzi dugu, desplazatu beharra, edo danalako lantokire, edo unibertsitatera, edo erosketak egitera eta bar, lehen sektorearen desagertzea baita, hori ez da gauza kasual bat, intentzionatua baino, eta baita infrastruktura handien diseinua, HTA berabe, diseinatuta egoan, 1987 gidalerro hauetan, eta beste hainbat eta hainbat autobia, variante eta kontu ez. Beraz, artezpide honek, suposatzen zan, euken lehentasunezko helburua zala, herritar guztion garapena eta ongizatea, hori bai, esaten zen gehituaz espazio ekonomikoen nazioarteko inguru berrian ekoizpenerako lurralde lehiakorra. Lurralde lehiakor bat, oso ondo, ez dakit, nik neuk ez dakit zer ban lurralde lehiakor bat, baina eta inbertsio berritzaileen erakarbenagatik lehian, agian bigarren hori lurralde lehiakorra izatea eta bakoitzak bere aldetik politikak egitea eta ez egotea politika bateratu bat eta lankidetza esa, agian hori lortu da, baina gainontzekoa herritar guztion garapena eta ongizatea galdera ikurra jarri beharko gendun, ze behintzat Busturialdekoa naz ni eta han esate baterako gurutzetara joan behar zara badibidez aur bat aukiteko edo dana hala, eta Ondarrutik berdin eta beste hainbat eta hainbat tokitik, ez? Orduan zerbitzuet eta ez bakarrik hori ospitalera joateko be Galdakaora hurbilen, beraz ekipamentu eta zerbitzuetarako irisgarritasun hori, aipatzen zen beste helburuetako bat, agian hiriburuetan izango da desente zerbitzu, baina handik kanpo kohesio soziala oraindik ez da lortu ez. Orduan, guk ikusten dugu gidalerro honek aukidabezen ondorizuek izan direla lurraldien kolapso handi bat, ez? 10 urtetan lurraldien 1,6% hormigonatu edo artifizializatu izan da. Erritmoa da 700 futbol zelai urteko, hau da, izugarrizkoa da. Bizi dugun metropolizazio fasea edo prozesua, ez? Eta beste alde batetik, nahiz eta hainbat lurralde okupatu izan, 1,65 milioi etxe bizitza utzik dagoz.
Gero, elikadurari dagokizonez, izugarrizko menpekotasune daukugu, zeuneko 80-a kanpotik dakargu, hau da, berton, ez dugu ekoizten, kontsumitzen dugunan 5%, hainbat eta hainbat kasutan. Berton esan nahi dut, Euskal Autonomia Erkidegoen Nafarroen bierbada, Nafarro kontuten hartut eta iparraldie, balduko ginen igual 80-a, baina hori be oso, oso gutxi da. 80-a dinote, bueno, produktu batzutan, behar bada, bueno, hortuarian eta olako kontuetan. Gero, 42 arrobi daukoguz, eta 1,764 guztiategia abandonatuta. Lurzoru erabilgarrien 25% kutsatuta dau. Kutsatuta dauz, baina gero industriagunak egiten duguz, ez lur marroi horretan, baizik eta berriro lur barria okupatuaz. Eta mugikortasun eredu jasan gaitza daukogu, ez? Horrek, olako ideia batzuk edo ematearen zeintzuk diren gidalerro gaur egunean indarrean daukogu zen gidalerro horren ondorizo batzuk lurraldea euskarritzat hartuaz. Eta herri batzutako adibideak ikusiaz, esate baterako lurzoruaren okupazioa Sestaon da 84%. Hau da, hori da, asfaltatuta edo hormigonatuta dagoen kopurua. Getxon, 81%, Portugaleten, 89%, Basauri eta Hondarribin, 80%. Horrek suposatzen dau, oso espazio gutxi daudela, herri hoietan, esate baterako, okupatu gabe, hau da, asfaltuak edo porlanak okupatu gabe. Eta 160-tik gorako okupazioa dago. Hau da, naiz eta ez izan, 89, 90 edo 94%ko portzentaiko zifra, 160-ko artifizializazio mailan daude 100 udalerri, hori asko da. Hau da, bizi dugun lehen esandako metropolizazioa izugarria da. Eta etxe bizitzari dagokionez, suposatzen da, 423 etxe bizitza dauzkagula 1000 biztanleko. Eta 70,000 etxe bizitza dauzkagula ohiko etxe bizitzak ez direnak. Bigarren etxe bizitzak, La Guardian, esate baterako, 140 dira, Mungia Uribe Kostan 104, Gernika Markina, Zarautz Azpeitian 113, hau da, bigarren etxe bizitzako joera desente daukogula baita. Eta Etxebiden apuntatuta, 78,000 pertsona inguru daudela gaur egun. Beraz, hor dago etxe bizitzaren jolasa, ez? Zein dan eskaria, zen badagoen hor geldi, zen badan bigarren etxe bizitzako kopurua, eta hiri barreiatzean, nukleo ruralak gaur egunean egia da hor zuzenketaren bat edo emotekotan edo moten dabiltzela, baina nukleo ruralek ere suposatu izan dute herriaren dispertsio edo barreiatze desente, ez? Jarduera ekonomiko eremuetan handitu dira merkatalguneak, plataforma logistikoak, 87-2006 urte bitartean, 87% gehitu dira lehen zegoenarekiko. Eta merkatalgune handiak, 145 guztia, eustaten datuen arabera. Eta lehen esandakoarekin jarraituz baita ere, hipermugikortasuna, joan etorrien kontu hori, 50 kilometrotik gora egiten dutenena, 100%-ean aditu da. Oda, gero eta jende gehiago desplazatzen da 50 kilometrotik gora, ez? Hau da, pizkat, lurralde antolaketako artezpideen gaur eguneko irakurketa bat, eta esandako moduan hauek berrikuspen fasean daude. Hauek 87-an diseinatu ziren, indarrean daude, baina berrikuspen fase batean daude. Eta berrikuspen horri Eusko Jaurlaritzak eman dion izenburua izan da Euskal Hiria. Euskal Hiria puntu honetan, askorentzat ezaguna izango da, segurazki. Eta hor ikusten da, 2012ko otsailekoa da dokumentua, eskegita dago Eusko Jaurlaritzako webgunean. Eta hemen ikusten duzu, lehenengo eta behin, mapa bat eta mapa gehiena dago beltzez, ez? Hau da, gau ez ataratako argazki bada, eta berdegune batzuk edo ikusten dira, baina ja hor ikusten da zelan Euskal Hiriaren kontzeptzio honetan
hiriek hartzen duten garrantzia, ez? Ez dakigu azkenean hau zer den, euskal urbe bat den edo metropolizazio horretan areagotzeko borondatea dagoen edo hori den naia edo hitz horrek atzetik zer dakarren konkretuki, ez? Aipatutakoaren ildotik hor ikusten duzu alde batean Euskal Herriko mapa bat, ba, ikusten direna ba, Bizkati baiak, mendilerroak eta bar, eta ezkerraldean Euskal Hiriko dokumentuko plano bat, ez? Lehen esandako moduan, gau ez ataratakoa horrez da agertzen, ez lurralderik, ez pertsonarik, ez ezer. Agertzen diren gauza bakarra dira argiak, eta non daude argi gehien, ba, hiriak dauden tokietan, ez? Beraz, baia, presentzialki ere, hor asko galdu izan dugu, bai lurraldeak berak euskarri bezala, eta baita pertsonak ere, ematen du ez garela existitzen. Eta area funtzionaletan dago banatuta, ez berrikuntza honetan, baita 87ko lurralde antolaketako gidalerroetan be, zonaldeak area funtzionalka daude banatuta. Eta area funtzional horiek, gehienetan ez datoz eskualdekin bat. Eskualdetan mugitu izan gara gu, eskualdeak baiara osatzen du, errekak eta urak ere eskualdetan normalean antolatzen dira, eta gure harremanak sarri eta sarri baita ere. Baina, bueno, hauek area funtzionalka funtzionatzen dute. Eta desazkunde taldeko kide batek esaten duen kontu bat da, ba, area funtzional hauen antolaketak, ba, eta bertan eman nahi diren jarduerak zelako eragina izan dezaketen beste gauza batzuen artean hizkuntzan. Zergatik, ba, berak aipatzen duena da, esate baterako, ba, Mailabin eta Zaldibarren etxe bizitzak gehiegi eraikitzeak ermutik erdal istunak bizitzera erakartzea ekar dezakela. Eta gidalerroek, area funtzionalen arteko biztanleria mugimendu hauek lurralde desorekak zuzentzeko estrategia barne bultzatzen dituzte, ze badago estrategia bat, hori ere ba, ikusgai dago webgune hortan, Eusko Jaurlaritzakoan, eta bertan ez dutela aintzat hartzen, esaten du, euskal komunitatean horrek izan dezakeen eragina. Hau da, hori ere aztertu beharko litzateke edo buelta bat eman algenioke, hau da, zer gertatzen da estrategia horiek, zuzentzailetzat jotzen diren estrategia horiek, ze eragin izan dezakete, ba, hizkuntzan, ez? Populazio bat, toki batetik bestera mugitzerakoan, euskal komunitatean horrek eraginik izango aldu, edo ez, ba, aztergai izan daiteke. Ikusi dugun bezala, Euskal Hiria bera kontzeptua ere, ba, kontzeptu, bueno, berria behar bada ez da, Bernardo Atzagak bere garaian bota zuen, baina gauza da, ze eduki eman aizaion hori ez. Eta esaten da, Euskal Hiria nukleo anitzeko hiriburu sistema bat dela, hitz asko daude hor. Euskal Herritik Euskal Hirira pasatu gara lehenengo eta behin, eta orain gara nukleo anitzeko hiriburu sistema bat, bueno, bueno, horrek kezka bat sor dizaguke, besterik ez bada. Eta hiru hitz nabarmentzekotan, ba, aipatzen dira berrikuntza ekosistemak, nik ekosistema bat aspaldi naturan ikasi nuen zer zen, baina berrikuntza ekosistema bat zer den pentsatzeak, ba, edo imaginatzeak, ba, sortzen dizkit baita ere, ba, nire zalantzak edo bakoitzak hor zer urlertu dezaken, ez, berrikuntza ekosistematzat. Giza paisaia kosmopolita da nabarmentzen den beste kontzeptu bat, eta lehiakortasuna. Eta hitz hoiekin egiten den saltzarekin gorpuzten da Euskal Hiriaren dokumentua. Argi dago herri eta eskualdeak kanpoalde bezala kontziratzen direla, ez dute kontatzen, hemen importantea da ba hiriburua eta orain Euskal Hiria bera bere osotasun hortan, eta horrek lurralde kohesioan zer eragin izan dezakeen, ba, beste zalantza bat da, ez? Horrek lurralde kohesioa ekarriko du edo kontrakoa. Hor geratzen da hori ere. Hau da, Euskal Hiria dokumentuan agertzen den planoetako bat, hor agertzen da zentroan hitzeko eskualde hirirantz joateko, ba, estrategia edo diseinua zein den. Hor borobilez agertzen dira markatuta Gasteiz, Donostia eta Bilbo,
eta hoien inguruan ba ikusten dituzue ba marra batzuk eta lerro batzuk ba pizkat eremu funtzionalekin eta hori ba ardatz hoiek lotzeko edo ez, baina hori da ba zentroanitzeko eskualde hirirantzko ba gure etorkizuneko euskaliri horretarantzko ba diseinatuta dagoen planoa edo zera ez, formatoa. Eta euskal hiria esaten da. Hiriarekin ba hainbat lotura sortu ditzakegu, ez, hirigunea, hiriburua, hiribildua, hiritarra, hirigintza, baina orain hiri lurralde bat. Hiri lurraldea ez da agertzen hiztegian momentuz. Zer da hiri lurralde bat? Zer suposatzen du horrek? Zer dago horren atzean? Lehen esandako euskal urbea, hori da. Bueno, edo urbea, zeia ez dakit euskal izango den bez. Urbe bat, bai, izan daiteke, ze nola asmatzen ditugun hitz berriak eta gauza berri, eta ez diogun edukirik ematen horri, edo emoten zaion edukia hain denez difusoa, ba, bakoitzak imaginatu esake nahi duena horren atzean, ez? Euskal hiria hori bai, hiri postmodernoa. Hiri postmoderno horretan bikaintasun lekuak daude. Hemen dituzue eta bikaintasun lekuak normalean hiriburuak dira, baina hiriburuen barruan ere sortzen dira bizkarra ematen dioten lekuak, esate baterako Abandoi barra Orrezkuineko aldeko argazkian ikusten duzuena eta hor egin den inbortzio guztia eta beste aldean Arangoiti. Hori ere Bilboko auzo bada. Baina hor zer nolako inbertsioa egiten da. Hori ez da bikaintasun lekua beraz, hori ez da ikusten, hor ez da inbertsiorik egiten, hori ez da garrantzitsua, eta hau da, neurri handi batean defendatzen dena euskal hiria horretan, ez? Merkatalguneak ere ikusi dugu nola herrigunetik urrun, industriaguneak ere, hau da, lengo ereduarekin jarraituz. Leia globalaren hiria, euskal hiria leia globalean, bata hiriburu bakoitza, ba, bestearen aurka borroka, ez? Bakoitzak nahi ditu bikaintasun lekuak, berak izan, bakoitzak nahi ditu ba, auditorioa bere lurraldean egotea, bakoitzak nahi du aeropuertua bere hiriburuan egotea, bakoitzak nahi du guztia, ez? Eta orduan non dago ba lurralde kohesioa? Non dago politika bateratua? Non dago lankidetza? Ba, ez da ikusten, ez? Hemen ikusten dugu nola, ba, hori bakoitza dauko bere aeropuertoa orain, abiadura handiko trena ere, hor pasatzen da, diseinua, eta bueno, hortik pasatzen dira baita autopistak, autobiak, nahi beste komunikazio bidez, eta hain zuzen ere euskal hiria neurri handi baten hori da, ez? Da, lurraldea bihurtzen da garraio bideen pasabide, neurri handi baten. Eta gauza da, ba hori lehiakorra izatea, dena arin joatea, just on time hori, momentuan, ze argi esaten du baita ere, horren garrantzia zein den, eta nola pasatu garen, ba, industria garai batetik, ba, nola baita esateko, beste erabateko ezagutzaren garai horretara eta ezagutzaren garai horretan zelako garrantzia daukoten ba, plataforma logistikoek, garraioak eta bar, ez? Eta hori dela sustatu beharrekoa, hori izango dela etorkizunean gure ekonomiaren motorra. Orduan, euskal hiria honetan agertzen diren konzeptu ezberdinen artean ikusi dugu ba, sistema anitzeko hiriburu zera, eta beste konzeptu bat agertzen dena da eskualde hiriarena eta berrikuntza ekosistemarena. Eta ekosistema, hor dago ekosistemaren definizioa, hiztegitik ataratakoa, eta esaten duena da, ba, leku jakin bateko izaki biziek, inguruneak eta bi horien arteko harremanek osatzen duten sistema dela. Berrikuntza ekosistema definitzen denean dokumentuan, esaten dena dela, berrikuntza ekosistemak berrikuntzak sortzeko zentro izateko bokazioa duten lurraldeak direla. Ekosistema naturalak bezala, berrikuntza ekosistemak gizarteari egoera aldakorretara moldatzeko aukera eskaintzen dioten aldaketak eta berrikuntzak sortzeko guneak dira.
esaten du. Baita ere, kontua zera da, Euskal Autonomia Erkidegoko lurralde anitzagoa bihurtzea. Bere ekonomian, herritarren ezaugarrietan, gune eta giroen eskaintzan, bere elementuen arteko eta kanpoalderekiko loturak areagotzea, gune trinkoagoak egituratuagoak eta konplexuagoak lortzea, eta ezagutza sormen eta berrikuntzarako elementu eta nodo berriak garatzea. Eta esaten du, hori dela berrikuntza ekosistema bat. Bueno, horren atzean zer dago, eta hori da apustua, eh? Hau da, ekonomiari dagokionez, etorkizunean, Euskal Autonomi Erkidegoak, esango dugu, apustu egiten duen gaia, berrikuntza ekosistema. Ja, pasatu gara zelanez, nekazaritza eta arrantza garaitik industria garaia ere pasatu zen, eta orain esaten dena da, ezagutzaren hiri honetan berrikuntza ekosistemak izango dutela garrantzia. Beste hitz berri bat, ekobulebarrena da. Ekobulebarrak ere, niri zaila egiten zaizkit irudikatzea, ekorrek ematen du, edo zer gauza atzetik jarrita, balioa daukala eta irudi bat edo beste etortzen zaigu burura, ez? Ekologia, ekoizpena, ekosistema, orain ekobulebarra. Bueno, eta ekobulebarra ere definitzen du. Eta esaten du, ekobulebarrak direla, eraldaketa ardatzen esparru hiritarrenen euskarri fisiko garrantzitsuena. Eta orain esaten du konkretuki zer den. Euskal Autonomia Erkidegoko hirikorredoretan egindako saihesbide, autobide eta autopistek eragin duten lehenengo errepide konbentzionalak euren ingurumenetan garatu diren irisare batzutan zatikatuak eratzeko aukeradun elementu bihurtzea. Hau da, errepidetan zehar, hor egoten dira herri bat eta beste baten artean igual errepide bat, ez? Bueno, hor jartzen dituzu zuhaitz batzuk eta etxe gehiago egin konektatzeko biak, eta orduan baukazu ekobulebar bat. Eta, bueno, hori esaten du ekobulebarrek irisareak josten dituztela, iragozkortasun eta elkarguneak sortuz, garraio kolektiboko sistemak txertatzen dituzte, eta oinez eta bizikletaz mugitzeko aukera ematen dute. Erabileran asketarako eta hiriko eszena aberats eta askotariko euskarri ematen dute, parkeak eta zuhaitzguneak hartzen dituzte, eta hiri osoari koherentzia ematen laguntzen dute, korridor handien lana egiten dute. Ekobulebarrek Euskal Autonomi Erkidegoko errepidetan zehar sortutako asentamentu linealak egituratzen lagun dezakete. Oso ondo, orduan ez dakit, argi dago horrere, gero kotxeak izango duen garrantzia, eta ematen du leku bat beste batekin lotzeko, egin dezakezun gauza bakarra dela, etxeak egin tartean, eta lotuta geratzen direla, baina hor, kohesio soziala eta beste hainbat eta hainbat kontu, eta zerbitzuak eta ekipamentuak eta non jarriko diren, ez dakit aztertu da duten, edo beste fase bateko lana dan. Beste asuntu bat aipatzen duena da kultur ondarearen antolamendua, ez? Eta hemen esaten du, pisu espezifikoa duela hizkuntzaren gaiak, ez? Eta aipatu beharra dagola. Euskal idiosinkrasiaren funtsezko gotorlekoa dela, kasu honetan, euskararen presentziak heterogenotasun handia azaltzen duela lurraldean zehar, inguru batzuetan ia ez dela azaltzen, eta beste batzutan hizkuntza nagusia dela. Inolako zarantzari gabe lurraldearen antolamentuko elementu batzuk telekomunikazioen edo garraiosaren garapenak esate baterako funtsezko garrantzia izango dutela hizkuntzaren eta ezagutzen transmisio prozesuetan. Inguru desberdinetako pertsonen artean sortzen dituzten erlazioen ondorioz. Lurraldearen antolamentuak arazo honetan funtsezko elementua edo behin betikoa ez izan arren, ezaugarri hauek kontutan hartuta jardun beharko du proposatzen diren jarduketek horien gainean izan ditzaketen eragina aintzat hartuz beti, hau da, aipatzen du hizkuntzaren gaia. Baina asuntua da, ze bitarteko, ze balioa bide, ze tresna jartzen du. Bueno, esatea leku batzutan hitz egiten dela asko, beste batzutan gutxiago, ondo dago, baina zer egingo da. Hau da, ez dugu astu behar, hau dala etorkizunerako prospekzio bat. Nola egon nahi dugu hemendik 15 urtera. Eta horra heltzeko ze bitarteko jarriko ditugu. Eta hori egiten da, bai egin beharko litzateke, bai etxe bizitza politikarekin, bai ekonomiarekin, bai kulturarekin, bai hizkuntzarekin, horretarako balio beharko lukete gidalerroek. Baina hau da, aipatzen dutena, eta ja bukatzeko bai, zer fasetan daude momentu honetan gidalerroak. Gaur egunean, esandako moduan, Euskal Hiria dokumentu hori 2012an aurkeztutakoa da,
lengo lurralde antolaketako gidalerroen, hau da, 87ko gidalerroen eguneratze bat, hasierako onarpena eman zitzaion 2012ko martxoan, legebiltzarrean, parte hartze prozesu bat, prozesu, ez dakit, lehen Igorrek esandakotik prozesu deitu alzaion egin zuten horri, baina, bueno, parte hartzeko foro batzuk zabaldu zituzten, eta 2012ko ekainera arte egon ziren, ekainako eta marrera arte egon ziren horiek abian, desaskundeak, gure taldeak bere momentuan alegazio desente egin zituen gai honekin, eta hainbat eragilek sinatu zituzten, eta horiek direla bide beste gauza batzuen artean, 2013ko otsailean EAJ eta Bilduk geldiaraztea erabaki zuten prozesu hau. Eta horri esker, gaur egunez, ez daude behin betiko onartuta Euskal Hiria dokumentu hori eta beraz lurralde antolaketako gidelarro berrikusiak. Egia da, 2013ko otsailean geldiarazi bazen ere, zuzenena izango litzateke, saso hartan parte hartze prozesu real bat zabaltzea, eta guztion artean guztiok, Igorrek esan duen bezala, Mari Errauskin izatera pasatuz parte hartu, eta etorkizuneko lurralde eredua diseinatzen hastea, zoritzarrez hori momentuz ez da gertatu, baina Ana Oregi ingurumen kontseilariak konpromisoa hartu zuen, urte honetako lehenengo sei hilabetean parte hartze prozesu hori zabalduko zela, abenduan, 2014ko abenduan, paisaje transversali egokitu zitzaion parte hartze prozesuaren dinamizazioa, otsailean gaude eta oraindik ez dakigu foro hien berririk, baina suposatzen da zerbait egingo dela zentzu horretan, eta interesgarria izango litzateke guk denok, ez? Maria Errauskin bihurtuz parte hartzea eta diseinatzea elkarrekin zelako etorkizuneko Euskal Herria nahi dugun, ez da? Egia da, bitartean, eta honekin bai bukatzen dudala, hainbat gol sartu izkigutela, eta gol horiek beste gauza batzuen artean dira etxebizitzaren kuantifikazioaren formularen revizioa, badakizue formula honekin esaten dela herri bakoitzean gehienez eta gutxienez zenbat etxe bizitza egon behar duten, eta hori berriki onartu izan dute, eta alegazio epea zelan ez udazazoian izan da alik eta jente gitzien enteratzeko parte hartze prozesuen kontra, edo parte hartzeari ezelako tokirik itxibarik, eta PTS agroforestala edo nekazal eta basogintzako PTS ere orain dela hilabete bat onartu da, eta PTS horretan ez da inondik inora ez lurrik defendatzen, ez zelako diagnostikorik egiten, eta gutxiago etorkizunera begira nekazal sektorea suspertzeko neurririk ezartzen, ez? Beraz, egia da momentu honetan aukera interesante badagola, parte hartze prozesu bat abian jartzekotean direla lurralde antolaketako gidalerroei dagokionez, eta ezinbestekoa dela guztion artean diseinatzea gure etorkizuna, hori dalako neurri batean herritar moduan be gure egin beharreko bat, ez? Orduan, beste barik, eskerrik asko, hemen ikusten dozue gure webgunearen berri, bertan jarrita daukoguz nahiko dokumentu, bai alegazioenak, baita ere irakurketa kritiko bat egiten ari diren revisionena, eta baita modu propositibo batean nola ulertzen dugun edo zelako irizpideak uste dugu zen sartu beharko liratekela etorkizuneko gidalerro batzuetan, ez? Beste barik, eskerrik asko, eta gero arte. Eskerrik asko, atxeden labur bat hartuko dugu eta bostetan ekingo diogu berriz.